Kaixo lagunok, gaur kolorezko kiribilarekin jolastuko dugu. Hemen ditugu fitxa ezberdinak. Urdina, berdea, horia, arrosa, morea eta hor laranja. Hasiko gara gure kiribila osatzen. Berdea horiarekin, orain adibidez morea, urdina, laranja eta azkenik arrosa. Hemen dekogu gure kiribila osatuta. Zenbat pisu ditu? A ber, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Ze altua dan, Botako ditugu orain 3 pilota. Hemen ditugu berdea, zarata egiten du, laranja eta gorria. Oso zaratatsuak dire, entzun. Hasiko gara gorriarekin. Hala, ordoa! Primeran frogatuko dugu berdea. Oso ondo. Eta orain laranja. Oso ondo. Zer gertatuko da? Hirurak batera botatzen baditugu. A ber, frogatuko dugu, 1, 2 eta 3. Ordoaz. Venga, lasterketa. Laranja, gorria eta berdea dauz hemen berriro. Botako ditugu berriro. Berdea, gorria eta laranja. Ordoaz. Banan. 3 bolak dauz hemen eta orain aldi berean botako ditugu. Oso ondo. Zein dator lehena, hemen dago laranja, berdea eta gorria. Oso ondo. Bola zaratatsu hauek alde batera utziko ditugu eta egingo dugu jolasa askoz divertigarriagoa. Zer daukagu hemen? Zer dago bote berde honetan? A ber, ikusiko dugu. Hala! Bola pillo ditugu hemen. Kolore askotakoa gainera. Ikusiko dugu. A ber. Txuria, horia, laranja, gorria, berdea eta urdina. Zenbat kolore ditugu? 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. 6 pisu genituen baita, ezta? A ber, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Egia da, dauzkagu 6 pisu, 6 bola. Frogatuko ditugu, a ber. Zuria. Oso ondo. Ui, gero tarinago doa, Horia. Oso ondo. Laranja. Gorria. Berdea. Eta azkenik urdina. Oso ondo. Ta adibidez, beste txuri bat hartzen badut eta 2 bola batera botatzen baditugu, zer gertatuko da? Oso arindoaz, elkarrekin. Lasterketa bat egingo dugu? Zuria eta horia aldi berean. Ia zein irabazten dauen, Irabazi dau, horia. 3 bola botako ditugu. Zuria, horia eta laranja. A ber nork irabazten dauen. Laranja. Oso ondo. Frogatuko dut, a ber. Ia, danak batera botatzen baditugu. Zelako nazia. Horia. Urdina hemen atzetik jauzi zaigu. Orain divertigarriagoa egingo dugu. Banan bota beharrean hartuko ditugu. Bola batzuk eta aldi berean botako ditugu. Oso zarata! Hor datoz. Iupi! Berriro. Danak hartuko ditugu. Eta hor daz berriro. Ez dakit nik. Ia, frogatuko dugu orain. Mucho gehiago botata. Zelako zarata. Gustatu zaizue? Ba, frogatuko dugu
bola gehiago botatan dino. A ber, badoaz, batzut hemendik. Eta jarraituko dugu. Hemen, zelako zarata. Ondo. Zer iruditzen zaizue, bakarrik kolore batekoak botatzen baditugu orain. Adibidez, laranja asko botako ditugu. A ber, Menditut laranja batzuk. Orain botako ditugu hori batzuk. Berdeak. Urdinak. Zuriak. Azkenean danak nasko egiten dira berriro, Orain, divertigarriago egiteko, botako ditugu guztiak batera. Badoaz, Ene bada, ze ondo pasatu duten bola hauek. Zeuek ere ondo pasan nahi baduzue, jarraitu Kabalazako bideoak. Agur!